Errexena agian kaleari errua botatza izango litzateke, baina egia azkenan ez degula gure arraunketan asmatu, ez gea eroso aurkitu, irteran ere arazoak izan ditugu, ba, ez degulako irtera entzun, semaforona ere agian ez gera diegon, baina bueno, hori orokorrean errexena kaleari errua botatza izango litzateke, baina ez degu asmatu, beraz gaur. Ba, ez guaz oso guztora etxera, baina bueno, urrengo igandean ja pentsatzen eta alik eta hoben ateatzeko intentziakin. Bueno, nik uste estropa ona indeula, hasieratikan hoi ba gure planteamenduekin jarraitu deu, hasieratik estropa puskatuta dominatzen atea, baina gero igual bueltakon hor irlaparen egia da San Juan oso gertu genekala eta pixkat beldurra sartu zaigu azkenen behaiek kolatu bat hartze bali mazuten popan jo behar ziguten eta hor igual segundu batzu galdu iteu, pero bueno, baina ikan biztiri gabela. Hasi gozoa, ez? Beti nahi izateko pixkatu beto egin, baina, bueno, hor txegalitu beha, horrezko txanatik an zazpi segundua, zazpi sortzia, eta estropada txarrez izan arren, ba, bueno, zortzigarren minutu aldera, Hondarri bitarrak eta zierrenako alde indigute pixketxo bat, eta horri izan da, kaso, momenturik txarrena, eta hortik an aurrera, ba, segundua pixkanak erori egitea, eta, ba, hor txegalitu. Helburua azkenean agian emaitza baino gehiago izango da sentsazio honekin bukatzea, gure arraunketa berriro aurkitzea. Horretarako, bueno, aste guztia lanean egongo gera, badakite oso kontzentratuak ingo dugula lan aste guztia eta baita estropada ere, beraz, ba hori, helburu azkenean sentsazio honekin arrauna egitea. Gure helburua beti disfrutatzea, azkenen presio bat anaira gaztekoa hori dauke, eta gu gure estropa daitea atea bargea, bakigu ez dela imposiblea, azkenen beste behin eba irabazi dugu eta segundu sartu izkiegu, orduan lanen jarraitu eta gure alde erortze balin bada, ba, urtsi hongo, beha. Txanda bera irabaztea, hori noski, hori beti, hala izaten da, gaur bertan ere, hori izan helburua, hori nahi genuen, baina ikusten da batzuk azkarragoa diela, ez? Urrengoan ja ligako, ligan izan dugun txanda bat izaten da, Urdaibai eta Hondarru eta Kaikurekin batera, eta horiekin ba, txanda irabaztea helburua, bai, horretara jongo gera. Eta aurretik daude edo zeini, ba, atzaparra sartzea.